Egun on guztioi, ongi etorri berriz ere badadoa saiora zuen bideo-jokoen hitzordu hilabetekarira. Eta gaur gonbidatu berezi bat dugu, Anize. Anize pilot jokoarekin etorri da. Bai. Ustut zer ikusi pixka duzula joko honekin ez? Bai, lan egin dut joko hori ekoizten, nik dut soinua eta musika sortu. Ados, bikain. Hasiko gara eta bitartean nizut elkarrizketa. Pixkat komplikatu izanen da niretzatzen, ez dut ohitura aritu eta galderak pausatzeko. Bai, nik berdin. Beraz, Anize zu bideo-jokoen munduan lan egiten duzu. Zein izan da gutxi gora bera kronologia hori hasieratik, nola hasi zara, nola sartu zara mundu hortan? Lehenik ikasi nuen egin dituen ikusentzunezko ikasketak, egin dut BTS audiovisuel miarritzen, eta soinu berezitasunean. Eta gero egin nuen pixka bat, telebista pixka bat, adudarrak bideorekin, irrati pixka bat, ikastaro bat zuen dituen irratian. Eta nahi nuen gauza bat, pixka bat gehiago sorkuntzan lan egin, soinu sorkuntzan gehiago. Hori ez bain nuen atxemaiten irratian eta telebistan aski. Beraz, begiratu nuen, ze bazen lanbide bezala, nun soinua sortu behar zen eta musikak. Eta ikusten nuen bideo-jokoan da zela parada hori. Beraz, egin nuen master bat Angoulêmen, master publiko bat, bideo-jokoak ikasteko. Eta badira bideo-jokoen lanbide guziak badira master hortan, eta soinua ere. Beraz, hor nuen ikasi soinua egiten bideo-jokoentzat. Eta gero hortik egin nuen ikastaro bat, Ubisoften sartu, eta hor nuen ikasi lanbide hori. Ubisoft ezakizuen entzat da bideo-joko enpresa handi bat. Orokorrean olako enpresetan eta asko aipatzen da lan baldintzak eta komplikatuak direla. Nola bizi izan zenuen zuk olako enpresa batan lan egitea? Egia ezan, argibatu nintzelarik talde biziki on batean sartu nintzen. Usu Ubisofteko jokoetan, joko potoloak baitira, badira soinu diseinalari asko. Hastapenean ni bosteko talde batean nintzen. Eta lan hain nintz soinuan. Hor joko horrentzat, pailopentzat ni bakarri nintzen, baina Ubisofteko jokoentzat badira jende asko behar dira. Eta giro ona taldean eta baina gero pastu nintzen pixka bat proiektu, ziren beranta batzu proiektu batzuetan. Beraz pixka bat munitu nintzen hainitz, eta aldi guziz berriz ekipa ezagutu behar, berriz jendeekin lan egiten ikasi behar. Pixka bat komplikatua eta ohartzen zira ere erabakiak eta pixka bat goregi hartzen direla eta ez dela pixka bat ekoizpenean ez diren aritzen jendeak dituzte hartzen erabakiak, beraz, batzutan pixka bat deskonektatuak dira ekoizpenetik eta jokolarien mundutik. Bai, joan behar dugu goiti. Joan behar dugu goiti, bai. Eta bai... Eta beraz, pixka bat komplikatua. Hortako erabaki nuen ustea, deia egiten zidaten CDD-ak bata bestearen onotik segitu, ez zidaten postu finkorik emaiten. Beraz, momentu batez, zer nuen aski nuela eta hasiko nintzela independente gisa edo beden entxeatuko estudio tipiagoekin aritzen lanean. Desberdina baita, askoz. Eta garai hortan pixkat ikusentzuleek ulertzeko, ze jokotan parte hartu duzu, sorkuntza aldetik eta hori? Ubisoften? Bai. Hasi nintzen Mario and Rabbids, Mario eta Lapinak jokoan, Switchen atera dena. Argiratu nintzen bukaeran, beraz zen Donkey Kong Adventure DLC-aren ekoizpenean. Eta hori, eta gero pastu nintzen Breakpoint, Ghost Recon Breakpoint jokora. Hor egin behar dugu meta bat, eskaler bat egin behar dugu. Bai, ulertu daina. Nire buru guina ez da biziki esatua. Eta hori izten zira goiti. Eta behar dugu. Behar dugu beste kartoin bat gainean adbiteko. Gainean usteko zerbait. Itxoin, hartzen dugu hau. Eta nola egotzen zira hor?
Ui, bota berriz otai. Ez, nik hartuko zaitut gainean eta kutsa bat hartuko dugu. Barka ikustuzun bezala joko hau nahiko... Bai, badira bua uste pixka bat. Hori da. Eta hori... Beraz, Ghost Recon Breakpoint, hor egin dituen arma diseinuak, arma soinuak, bakik horrendako batu nintzen taldeariz, eta ekoizpenaren bukaera zen, eta ez zuten hori arma erdien soinurik sortu. Beraz, sortu nituen ogoi bat armaren soinuak. Beziki. Eta gero pastu nintzen Watch Dogsen ekoizpenera. Bigarrena? Bai, goita. Watch Dogs Legion Londresen gertatzen dena. Bai. Una matxi bat kontrolatzen aduzu, eta hori... Eta hor egin nuen, ekoizpenaren bukaera zen ere, ekoizpen biziki luzea, Watch Dogs. Eta hor, pixka bat, ez gira pasten kutsekin, eta zona horrek ezabatzen ditu gainen ditugun kutsa guziak. Eta hori azkenen, zer ekarri dizu estudio independenteekin lan egiteak eta hori guztiak? Dira, sorkuntzaren aldetik, zuk duzu dena erabakitzen, zenta soinuaren aldetik bakarrik lan egiten duzu, usu pertsona bakarra zira hori erabakitzeko. Zer egiten duzun, soinuaren alde artistikoa zuk duzu dena erabakitzen, beraz, deia hori berezia da. Oita, noin egiten dugu? Hau hemen? Hori emazu, bai. Bikain. Ez. Hau, ez non bate hori egin behar. Ez da gauzarik hemen? Bai, egiten alda, berriz kargatu xala. Hala, ekizu. Bai, hil dute tutorial hasiera gure produkzioko lagun batekin. Ez, zozuan izan zidut, komple. Zozi behiti. Bai? Hala, eta hor zapa. Hala, inbeste hona iz. Aldiro botatzen dut. Zer gaiten nuen, joko independenteetan, beraz, bakarrik zira. Eta gero, pixka bat zer nahi egiten duzu, sorkuntzaren aldetik askoz libreagoa zira, eta estudio handi horietan, bauzu buru bat, beti norbaitek erabakitzen duzu. Eta biak bat ere bagoaz hor biltzen da, ala? Behar da, bai. Beraz bai, asko zaldatzen du, eta gainera abantaila da lan egiten dutela ekoizpen ezberdinetan, eta zinez proiektu ezberdin hainitzetan, eta hori plaza egiten du aldatzea pixka bat giroz eta jokoaz, beraz abantaila handi bat da. Eta adibidez, joko hau egin duen estudioa nola ditzen da, nola funtzionatzen dute? Beraz horiek dira Pile-up proiektu hori sortu ginuen eskolan. Beraz, egin duen eskola horretan, master horretan. Engmin deitzen da, École Nationale des Jeux et Médias Interactifs, Angoulêmen. Eta urte bukaerako proiektu bat zen, 10 bat lagunekin ekoiztu ginuen hori. Etzen bate itxura horretakoa, hastapenean. Zen nivel tipi-tipi bat, zen borroka bat bukaeran. Zinez ezberdina zen, baina untsa funtzionatu zuen, jendeek maite zuten eta irabazi genituen sari batzu eta beraz erabaki ginen joko oso bat ekoiztea. Eta beraz gure ikastaroak eta gero, gehienek genituen ikastaroak urte bukaeran, 6 hilabeteko ikastaroak enpresa handietan. Eta gero, beraz, ikastaro horiek eta gero, taldeko gehienek berriz erabaki zuten ekoizpen horretan sartzea berriz. Ni egon nintzen Ubisoften, zenta interesatzen zitzaidan lana eta egiten alduen, eta uste matzut hori. Eta egiten alduen erdi lan Ubisoften eta denbora librean joko horren ekoizpenean ditu. Ez baita denbora osoz soinua egiten zularik, ez duzu denbora osoa behar, ez da programatzaileak bezala, ez duzu hainbeste denbora pasten ekoizpenean. Beraz hori egin nuen. Beraz gira lagunak, eskolako lagunak gira azkenean denak. Nola egiten dugu hor? Bada kutsa bat horrein. Joren izgoiti. Hor nik badut teknika joiteko gorago egiten zu. Hola atxikitzen zu zapatua eta gero salto, eta hor gorago salto egiten zu.
Ados. Baina teknika tipi batzu. Mekanikak pixkat. Baina, ez idekia batzu behiz. Eta, hori, usten dut. Hau hemen ez? Egiazki jendek denbora pasten du parte horretan. Bakizu ni orain. Ez da in... Biziki jokalari hona naiz, saio honetan ikusien bezala. Gabik, Endaiako Gabik salbu, ez da, inork irabazi orain arte. Musu bat zuretzat Gabi, Ulala, hori egan eta... Hori da, mi luze. Ados. Biten. Haula, eta beraz hori ikustu duen estudioa lagunak dira eta hor kokatu dira ginen eskolan iten dute inkubazion delako bat, eskolak usten die lokal bat eta hor lan egiten dute. Eta hor egin bigarren jokoa ekoizten hasiko dira. Beraz pailepen segida bat, ez du deus ikusiko pailepekin, baina beste joko bat egiten hasten dira. Eta hasi dira... Begira. Hori da egeltipia, atxeman behar dira denak nivela horretan. Eta hori, ezakitze puntura harta aipatzen alduzun eta hori, baina badituzu proiektuak hor momentu honetan? Bai, baina ez bakarrik bideo jokoari buruz. Ibidez, ari naiz serie animatu batean soinua egiten. Lagun batek du musika egiten, baina nik egiten bakarrik soinua, muntaketa eta gero nahasketa. Eta beste joko tipi batzuetan lan egin dut ere, hor azkenean lan egin dut... Lan egin dut enpresa tipi batekin, aurrentzat biderketak ikasteko joko bat ekoizteko. Egin ditut joko tipi batzuen soinuak. Hor ari gira beste joko bat sortzen, oino prototipo forman dena. Joko narratibo bat, ahots baten errola duzu eta ezpatak eta holako gauzak sortzen dituzu. Hori joko narratibo bat, oino prototipo moduan. Eta baitut ezker askoin proiektu tipi batzu. Hor abendua egia aski lasaia dela, beraz denbora dut. Eta gero esan behar da ere, bada gure proiektuan ere lagundu duzula. Egia. Gure erreportai eta historietako soinuak, zuk egin dituzu. Horregatik dira inongi ere. Eta eta egin ditut horako soinu identitate deitzen ditugunak irrati podcast batentzat ere, neriki. Beraz behitut pixka bat lan mota ezberdin hainitz, eta hori gustatzen zait pixka bat aldatzea. Lortu duzu ala ere sortzen barietatea egiten duzun gauzen barruan. Bai. Zoritxarrez ezingo dugu jokonen segida ikusi, denbora pasatzen ari baita, baina egitan biziki erosoa da jolasteko eta kolaborazio alde horrek egitan gehitzen du zerbait. Zinez familian artean hartzeko da eta simplea, ne hor ez da hiltzen, ne hor ez da beti... Beti berpizten zira. Bezala, direkzio artistikoa eta pixka talde kartoi hori eta nik gutxienez maite dut eta koloretsu alde horrek alaitasun bat ekartzen du eta hori gomendatzen dizuet saiatu nahi bauzue, bada ze plataformatan aurkitzen alda? Ordinagailuetan, Steam plataforman erosten da edo plataforma guzietan ordinagailuan. Gero kontsoletan Switch, PlayStation laua eta Xbox One. Piskat denetan? Bai, denetan aurkitzen da. Ados bebikain, orain pasako gara bigarren zatira, galdera bizkorretara bideojokoen inguruan. Zein izan da zure lehen konsola? NES. Eta zure lehen jokoa? Lehen jokoa, jaren nuke Formule 1 joko bat. Zein da zure joko gustukoena? Gustukoena? Soma. Ez duzu armarik, iraun behar duzu albezain bat, dituzu monstruak zure inguruan. Eta pertsonaiek gustukoena? Ez dut pertsonai gustukoenik. Naiz fan joko batetaz bereziki. Xaloian ala gelan? Xaloian alba da, beran usu gelan.
Lagunekin, ala bakarrik. Lagunekin albezain bat, baina maleruski gustu bakarrik. Haote duzu pertsonaik jersik. The Last of Us-eko neska? Haundia delarik, Zein da zure musikarik gustukoena? Aldera ona, ez dut erantzunik. Bada denetarik, gauza sobera, gauza berezi bat bakrik maitatzeko. Joko berriak, ala zarrak. Gaurkoak. Casual, ala tryhard. Kasual gehiago, baina joko batzuetan tryhard pixka bat ala ere, maite dut kompetizioa. Ba alduzu lotxaren jokorik? Bai, badut hor joko bat, erritmo joko bat, musika joko bat, manga eta neska tipi itxurekin biziki bitxia dena, baina erritmo joko biziki eringeria da. Ba, hemen gaude berriz, azken probarentzat, daba botako utzuk hartuko duzu, esantzik kamerara erakustea, eta joko bat izanen da zenbakien atzean. Bat Bomberman, beraz. Askotan erortzen da Bomberman, bezen joko bikaina da benetan, eta orain hasiko gara hortan. Super Bomberman, jokoa 1983an atera da, helburua arerioa bomba batekin lertzea da, baina kasu zure bomba propioekin. Hemen gaituzue beraz, hasiko gara Bombermanekin. Ea nork irabazten duen. Lehenik eta behin nitxuria naiz, eta nize beltza. Helburua da bestea hiltzea. Bai, lehenik hautsi berdiak gauzak, gero baituzu hor bonusak. Bonus horrek ematen dizu eksplosio handiago bat, eta pixka eta arriskutsua da, bonus hori baina. Nola erabiltzen bakik pausatuz bomba? Bakarrik. Justu kaso egin behar duzu bonusetan bada buruezur bat hori ez hartu behar. Ados. Eta lauki horiek ez dira zartzen. Hori da munduko lehen Battle Royale delakoa, ez? Ba, pixka da, launaka, baina esan daiteke baiet. Oi. Kaso horre elkartzen gara. Bueno, mezu eta handia. Zuen ikusi! Bo... Nire antxuil nahi zortan, bat 0. Ze gaizki, ba honi nire buruak uste egin dut nahi gabe. Bana, mezen pixkat horrekatzeko partida azken finean. Horrein txerioski. Konzentrazioa sentitzen da, Bomberman ateratzen den bakoitzean ez da irririk, ez da lekurik humorearen zat. Ez! Me blokatua zira edo pasten... Bai, ezin duzu. Salbu balin bauzu oina hor, alduzu ostiko bat eman gauzari eta bidali urrunago. Me hor mugua bazen urrunago erazen. Horre nahiko txarren zinen. Ez dugu sekuan ekarri den. Eskularroak ezakitz egiten duen. Ez dut horrein ikulertu, pentsatu txasoiaren bukaeran ere ez dut dela horrendik jankinen. Bukan ditut rollerrak hor. Rollerrak pixta gauzoaz. Nua ditut rollerrak. Nik hor baut estrategia buruan, burura eramaten duan, justuki. Rollerrak berriz. Ez dakit akumulatzen den, ala ez? Nustez bai. Nik ez dut bonusik, sober... Hau nire bonusik gustukoena hor. Hartu. Ados. Eta hori nola egin duzu? Hori da... Nire bonus oinarena... Zer hori, bai. Izugarrizko jokaldia benetan. Bai, hola blokatzen da bestea, ados. Oi. Hiru bat. Partida benetan ederra eria izaten. Pentsatzut Bomberman autona izan dena saio hontarako, aldiro partida ederrak ikusten da eta joko ederra zabaltzen dugu Ipar Euskal Herrian zehar. Bauta imetako berriz. Lerketan dira. Hori ze kontroletan jokatzen dut zen? Hau bertxio hau gutxenez izan dira beste batzuk, hauen Super Nintendoko bai. NES kontsolakoa izan da. Nik asko maitean kontsola bat, zen iruditzen zait ederra, ongi zahartu dela.
Konparatu Bai. zaibez, asko maituan Nintendo 64 ere Bai. ez da berdin ez hartu. Ene lehen kontrola zen ez, eta... bai? Euski ez nuen Bomberman, ez. Eta ziokotan aritu zara agian ukanen duzu bat gaurra. Ez dakit gehiago. Hori bazen, zuko mendartzen hartzea. Oh, lala. Horrez dakitze gertatu den, ez biziki ustoa iduritzen. Niko itame. Ezin behar dut nik. Ah! Ez dakitze gertatu den, baina nik dut irabazi, bera, handia azken. Ados. Eta zoritxarrez hortan bukatzen da. Izugarrizko lekzioa eman dut berriz ere saio honetan. Zorionak. Partia ederra izan da. Eta orain pasa gaitezen bigarren jaurti aldira. Presta nize? Bai. Bost. Bost. Eta bosgarren jokoa da justuki Mario Kart. Nire jokorik onena gutxienez. Pentsatzen dut honetan kasu. Errez irauziko duzu beraz enten. Mario Kart 64. 1986an atera da oztopoz jositako autolasterketa irabaztea da helburua. Anize ze pertsonaia hautatuko duzu? Ez dakit bate, ez dakit ze abantail duten. Juliatu izanen zara edozein kasutan. Bai, badakit. Bada erantzun hon bat bakarrik, Yoshi. biziki erantzun hona. Oh! Arro nahi zuta zen. Todo hartuko dut nik, baina hartu duzu. Gero nire meinak entzen dirazu, beraz pixat mine egiten diotzean, baina plazer egiten du azkenan norbaitek ulertzea Yoshi dela pertsonaik onena frankizia hortan. Eta orain pasako gara jokora, ze bauzu ideiaren bat, pista bezala? Ez, txarra naiz denetan beraz. Nik proposatzen dut aski simple Mario Raceway hartzea. Ni bizki txarra naiz zirkuitu enten gainera, baina dakizun bezala txarra izan tema naiz ere nire Mario Kart talentoa. Eta zer dira... Akzelerazio. Beste untsa dut. Mira, patea txarra biratzen nuen. Nola Yoshi jokatzen Eta botatzeko? Jokatzeko da L2. La gachette... Gaineko... Hau, en fet, zaila da zela jo. Zaitzenak eman Eta biorguneak eta berdin dira, izan dira... Derrapatzeko duzu R bat. R bat ados. Hola da. Hau, biziki estuak dira. Ai, utxin dut. Lehen azara orain gauza. Ai. Antxu bombaian dut. Bananak ukan egin dut emeko itzulian. Hau parte zaila da, zanez trompatzen bai. Izai dira bomba horiek hor, bide erdian. Ez Oza biziki segurua Mario Kart zirkuitua, orokorrean. Eta akzelerazioa emaiten du derrapatzeak edo? Derrapaz, zanez trompatzen gorria bilakatzen delarik akzelerazioa ematen du. Bezakite kurba estu hauetan denbora guzun fite gorria bilakatzeko. Txarra niz ez dut deus harrapatzen. La bomba. Nik ere. Uste beber bombak ukun ditu labiak, biziki gaizki ukagatu da bomba hori. Are, opari bat. Hala. Ikusten pixkatze gertatzen azpiko pantailan eta zaman nire eta. Aski ugun zira, beraz. Hor landara ian dut. Azken itzulia da. Azken itzulia da? Ba... Egatx. Estua zera ere, urduri izan nahiz pixkat bukara arte, jaditut pare bat gauza. Hemen bukatzen da Mario Kart proba, nik irabazi dut, pozandiarekin. Yoshien aurka aldiz horrek bihotzeko hemen egiten dit, ikusten dugu Yoshi triste dela pantailan. Keizoa. Pasa gaitezen urrengo probara. Prest? Bai. Hiru. Hiru, Tetris. Pasa daitezen Tetrisera beraz. Tetris, bertso 1984an atera da. Tetris ez dago azaldu beharrik, historiako jokorik ezagunena da. Puntu gehien lortzen dituenak irabazten du. Hemen gaituzue Tetrisen, hor badugu musika autoa. Bai. Pentsatzen dut
Tetrisen musika klasiko hartzen dugula, ala ere. Are, bai, ez dut zautzen bertxo hori gainera. Eta zer deritzen dizuzuk Tetrisen musikei eta hori nahitu ezagunak dira bideoak Bai, munduan, eta klasiko dira, horiek Mario-ren musika bezala, klasikoak bilakatu dira. Bo, nola, bai, nizoi naiz. ez dizuta saldu sobra nola ibiltzen zen. Egin behar duzuna da geziekin mugitzeko eta Ados. aldatzeko, barka. Ados. Jendeak esan komentarioetan trisatzen ari naizela, baina... Egeseta dena irabaztea hori. Gero hor, hasten naiz entrenatua izaten, ere. Egia erran, nire entrenatzen naiz pixka bat Tetriseekin, zenta badut Game Boy zahar, lehen Game Boya hor, eta Tetris dut jokoak gara, eraz batzutan ari naiz. Gainera, Ez dakit. Tetrisen Ez dut aski izan naiz. Zer da hori? Hori ez nuen zautzen. bai, aldiz bai. Zuk lerro bat Nik gehitzen. lerro bat egiten dolarik. Gero ez da lerro biziki interesgarria izan zen, ezin dut Tetrisik egin hor. Prest? Bueno, nire ustez komplikatu izanen da, partia niretzat lagunak bakizu Tetris ez dela nire jokorik onena, nahiz eta asko maite duan. Bueno, aldiz horre. Bai, mizaizira. Nahastu naiz. Urduri ematen nago, horrek ez ditut fitxak igotzen. Gaur nire ustez nire bizitzako lekzioa hartuko dut. Barka ez badugu sobra hitz egiten, Tetris ez da komentatzeko jokorik errexena. Eta konzentrazioa inizu behar. Bai. Ale. Tetris bat. Baina horre, lau Tetris horre tekniko izanen da. Ulala. Ez dakigu ze gertatzen alden, bat izan bezala Tetris... Bai, sortosak izaten dira. Horrez da izanen, joko, baina... Oso gaizki horre. Zerbait egin dute, ez dakit ikusi zuen pantailan, baina... me galdu. Hor, nola iten duzu. Finida zu ez da. Ez, ongi naiz? Zorionak anizen, nire bizitzako lekzioa mandia zu Tetrisen. Azkenean zerbait irabazi dut. Hora bukatu beharko gaur saioa. Esker guztioi eta hurrengo hilabetera arte.